Egun on guztioi, Unai Elkoro, Aretxabaletako alkate jauna, Euskaltzainburu jauna, agintariak, Euskaltzainak, senideak, edabidetako ordezkariak, jaun Andreok, agur eta ongi etorri guztiok. Euskaltzaindiaren idazkero ordean naizenez gero, Mirian Urkiaren sarrera hitzaldiaren nondik norakoa azaltzera natorkizue. Unai Elkoro, Aretxabaletako alkate jaunaren ongi etorria eta Andres Urrutia Euskaltzainburuaren agurra entzun aurretik, Euskaltzaindiaren barne erregelek sarrera hitzaldiaz diotena irakurriko dizuet. Harrera batzarra ageriko bilkura berezia izango da. Hasteko idazkariak bilkura zertarako den aditzera emango du laburki. Berehala bi euskaltzain, aurkezleetariko bat eta sarrera hitzaldia azken egina duen euskaltzainkidea, joango dira euskaltzain berriaren bila. Batzatorkian sarrarazi eta mahairaino lagunduko dute. Eta han buruzagiak adierazi diezaionean, bere hitzaldia irakurtzen hasiko da. Horren hurrengo erantzun behar duenak irakurriko du berea. Bukatu ondoren, denak zutik direlarik, euskaltzainburuak gaia euskaltzain aitortuko du. Eta berorrek hitza emango du euskaltzaindiaren xede eta helburuei eta euskaltzain izateari dagozkien eginkizunak zintzo eta leialki beteko dituela. Eta euskaltzainburuak agiria eta ezaugarria emanez, eskua hertsiko dio. Anaitasunezko erakuspen hau beste euskaltzain guztiek ere egingo diote. Barne erregelak 74.8 artikulua. Egun on danoi. Ongi etorriak izan zaitezte guztiok gaurko ekitaldi honetara. Udazken aldera dei bat jaso nuen Euskaltzaindiatik. Ilusio handiz entzun nuen Miriamek sarrera hitzaldia Aretxabaletan egiteko nahia zuela. Hasieratik nire prestutasuna adierazi nien bai Erramoni, baita Miriani bera ere. Aukera ezberdinak aztertu ondoren hemen gaude, Arkupeko Saraia aretoan ekitaldi hontako protagonistaren zain. Ohore handia da niretzat, Aretxabaletako alkate izanik, herri honetako alaba den Mirian euskaltzain osoa bilakatzea. Euskaltzaindiaren 100. urteurrena ospatzen den urtean gainera. Irailean, Eusko Ikaskuntzaren 100. urteurrena ospatu genuen Oñatin. Han izan zen Aretxabaletako ordezkaritza bende bat dela eta baita iaz ere. Handik gutxira Euskaltzaindia sortu eta gaur 100 urte igaro ondoren, orduan ereindako hasiak fruitua emundu. Atxabaltar bat euskaltzain oso. Eta gaur atxabaltar hori da protagonista, beraz ni ez nahi luzatuko barriketan. Ziur bainaiz bera entzuteko desiatzen zaudetela. Andres Urrutia Euskaltzainburuak egingo du Mirianen agurritzaldia, baina berari hitza eman baino lehen berriz eskerrak eman nahi dizkizuet, egun handi hau Mirianekin elkarbanatzera torri zarien danoi. Mila esker eta egun on bat izan daigula denok. Mila esker zuri. Aretxabaletako herritarrak eta agintariak, euskaltzainak, Mirian Urkiaren familiakoak, jaun Andreok, egun on guztioi. Esan eta idatzi hoi da, hasieran izan zela hitza, berba. Hainbatez horrek egiten gaitu norbanako, gure helmenean dagoelako hitzaren bidez elkarri komunikatzeko ahala. Nola egiten dugu hori? Eskuarki hitzaren bidez. Hitza da funtza, hitza da oinarria. Hitza da hizkuntzaren sustengua. Hain justu ere, hitza du eguneroko lana Mirian Urkiak. Gaur, euskaltzain osoen esparrura dakargun gure Mirian Urkiak. Hitza eta horrekin batera, hitz, molde
desberdinak, hitz zaharrak, hitz berriak, hitz borobilak, hitz lehorrak, hitz maitagarriak. Hitzak baitira gure eta giza guztien mintzairen erroak. Hitzak koloreak ditu, hitzak zaporeak ditu, hitzak usainak ditu, baso hitzak, lehorreko hitzak, kresaldun hitzak. Eta hitz hoiekin guztiekin, hizkera, hizkuntza, euskara, gure ahomietan egunero erabiltzen duguna. Hitzak biltzen, aztertzen, sailkatzen, gizarteratzen diardu Mirian Urkia Euskaltzain oso berriak. Lexikografia, halako izena jarri zioten aspalditik zientzia horri. Eta izenarekin batera izana ere bai, izen lagunak, izen ondoak, hitzak. Halakoak aurkituko ditugu hitzen biltegian, hiztegian, hain zuzen ere urrenez urren egokituak eta zerrendatuak. Hitzen erabilera, premiazko dugunok, modu txukun eta errazean eskura izan ditzagun hitz horiek. Urteak daramatza Mirian Urkiak horretan, dela auzein, dela euskaltzaindian. Jakin izan du gainean eguneango teknologia berriak erabiltzen. Horra bada, euskalgintzaren belaunaldi berrien erakusle bikaina, bera, hain zuzen ere. Orain dator, haren txanda. Orain dator, haren hitz aldia. Joan daitezela mesedez bi euskaltzain oso, Xavier Kaltzakorta eta Sagrario Aleman, horren bila, eta ekar dezaten gure artera, haren hitzak entzun ditzagun. Anderea, zuk duzu hitza. Alkate jauna, Euskaltzainburu jauna, agitea. Ez dut gainera ordezkatzen, 29. aulkia berarekin partekatzen baizik. Joan Mari Torrealdain Nabea, Bizkaiko Foruko semea, 1975ko ekainaren 27an izendatu zuten Euskaltzain urgazle, eta 2007ko azaroaren 30ean Euskaltzain oso. Ez dut Joan Mariren ibilbidea azalduko, teologian eta informazio zientzietan lizentziaduna dela, edo zientzia politikoetan eta soziologian doktorea, ezaguna duzuelako eta gainera joko lukeelako, luzea bezain emankorra baita Joan Mariren ibilbidea. Baina gaztetxotan Arantzazura joan izanak bere bizitza markatu zuela esango nuke. Jakin ezin baita Arantzazu gabe eta are Torrealdai gabe ulertu. Euskal liburugintza, bibliografia eta zentsura izan ditu eta ditu ikerketa gai nagusi. Azkue biblioteka eta artxiboko ohorezko bibliotekaria ere bada. Uzein hasi berri nintzela ezagutu nuenik. Artean ez nituen 25 urte izango eta garai hartan ategorritan zegoen jakinera EBS korpusa osatzeko material bila joan ginen batean, hantxe topatu nuen hainbatetan baliatutako euskal idazleak gaur liburu mardularen egilea, Jakin aldizkariko zuzendaria. Hori zen nik garai hartan, gazte eta ez jakin biztan denez, nuen bere erreferentzia nagusia, ia bakarra. Bakarrik esango dizuet, Jakineko bazkide egin datera nintzela etxe hartatik eta gaur arte. Baina Joan Mari, euskalgintzan eta kulturgintzan arlo askotan ikusi izan dugu bere onena ematen beti,
2003an bere honen hori kentzen saiatu baziren ere. Halako itzala duen Torrealdai handiaren ondoan beraz, ulertuko duzue txiki eta sarrion handiak beinola esan zuen moduan, soinean gabardina handiegia banerama bezala sentitzea. Errespetua, eskerrona eta miresmena besterik ez ditut Joan Marirentzat, eta 29. aulkia berarekin partekatzeko ohorean. Ikasturte biribila aurtengoa, Euskaltzaindiak 100 urte, Euskara Batuak 50 eta Atxabaltako ikastolak ere mende erdia. Euskaltzaindia Arantzazun, hemendik oso gertu, Euskara Batuaren nondik norakoak eztabaidatzen ari zen bitartean, Atxabaltako guraso talde bat herrian ikastola abian jarri nahia zebilen, ilusioz beteta eta zalantzarik ez dut buru gogor. Nire mintzaldiarekin hasi aurretik, eskerrak eman nahi dizkiet orduko herritarrei, baina bereziki artean ume ginenon, ume gurasoei eta lehen andereñoei, egin zuten apustua ez baitzen makala izan. Gure aitari, norbaitek esan zion, ni alaba zaharrena izan da, ikastolara eramateko asmoaren berri izan zuenean, damutuko zela. Egunen batean, erabaki hori hartu izana aurpegiratuko niola. Bada, ez dut plaza oberik irudikatzen, gaur, nire herrian, zuon guztion aurrean, gurasoei kasurik egin ez izana publikoki eskertzeko. Eskerrik asko, Aitxatama, einako apustuagatik. Bai, ikastolakumea naiz. Eta orain bai, gatozen gaur hemen bildu gaituenera, sarrera hitzaldiaren gai nagusira. Hiztegitik kofradiara. Euskaltzaindiaren mendeurrenak atzera begira jarri gaitu aurrera zuzen egin ahal izateko. 100 urteko historia, mende bat euskara ehuntzen, etengabe behar eta garai berrietara egokitzen. Asko da bidean ikasia, eta horrek emango digu bultzada euskara finago ehuntzen jarraitzeko. Hiztegi kontuak izango ditut mintzagai datozen minutuetan. Hiztegi kontuak eta kofradia. Euskara ehuntzeko saregileak eta sare konpontzaileak beharko ditugulako. Bat, gaur arteko ibilbidea. Maixu Juan. Haren hauaz ta buruban desberguentza gogorrak esaten deustazuz. Peruk, ze berba da desberguentzia? Nik ez dakit, esan gurako dozu lotxabagek erixa. Egizu bada berba euskeraz. Peru abarka, Juan Antonio Mogel. Euskaltzaindiak sorreratik aipatu izan du akademiaren hiztegiaren beharra, eta horren lekuko da 1920an jaio berritan hiztegi saila eratu izana. Saila sortu orduko hasi ziren lanean, besteak beste seberaltu beharrasatearrak prestatutako erderatiko hitzak, hitzbarrixak eta antxina hitzak txostena eztabaidatzen. Orduko eztabaidaietako batzuk ia gure egunetaraino iritsi dira. Altube, mailegui bide egitearen aldekoa zen erabat, eta azku ere bai modu apalagoan bazen ere. Hauek azkueren hitzak. Erdalitzak euskerazkotzat hartzeari, ez deritzaiot egoki, kutxan gurerik degula behintzat. Kaballoa, ta binagrea, ta kopeta, ta panaderoa, ta petxoa, ta beste 11 mordollokeri herrilauak, publiku sentziloak, esan ohi ditu ta guk publikutxo horri gustu emateko zaldiak hil egin beharrote ditugu. Ospina isuri, bekokia eta bularra estali, okinak arroztu. Markatuko aldigu azkue handiak, baina euskaltzaindiaren hiztegian, kopetaz gain, petxu ere jasoa du akademiak, Gipuzkera eta Nafarrera markekin bada ere. Altubek, hitz mundu guztitarrak, nazioartekoak, politika, musika eta abar, bere horretan onartzea proposatu zuen, eta hori bai, onartu zuen azkuek horrela. Gehienak behintzat, iguin ezingira gabe sartuko nituke nik ere. Hotel, atxeta guzti, garestirez baita. Ta kafe, etxea denean, kafetxe. Ta zurrut egiteko urbeltza bada, kafe esango nuke. Kape, nere herriko arrantzaleai, ta aketa azparren aldeko atxo edaleai utzita. Azparnen ez bide dute, akeita askorik hartzen egun, berriro ere euskaltzaindiaren hiztegian gaur gutxi erabilia gisa markatua baita. Eztabaida horiek eta beste asko ibili zituzten akademiaren lehen urte haietan, irizpideak finkatu nahian. Azkueren zuzendaritzapean, gerraurrean, urteak egin zituen euskaltzaindiak gaztelania euskara hiztegia osatzen, eta berriro heldu zio lanari gerra amaitu ostean zalbide kondo jasoa duen moduan.
baina euskara hutsezko hiztegi baten arrastorik ez. 1956an oraindik ere abiatu gabea zen, hala eskatu baitzuen aita Bilasantek. Oraindik ez dugu euskara hutsez egindako euskal hiztegi bat, euskaldunari gauzen esanahiak bere hizkuntzan azalduaz, katalanek duten bezala. Katalanen hiztegiak 1932an ikusi zuen argia. Gurean baina, etzekiten nondik abiatu edo, hobeto esan da, denok etzetozen bat hartu beharreko bidean. Ara, Bilasantek berak arantzazun esandakoak. Lehen ere izan zan eztabaida, euskaltzaindiak hitz berrien sortzaile izan behar duen, ala ez, eta ezetzaren alde zeudenak uste dut gelditu zirela gaien. Hauen aburuz, idazleek behar dute bidea urratu. Gaiak euskeraz erabiliz, sortuko du batek hitz aukerako bat, beste batek beste bat, eta hala berez bezala poliki-poliki, sortutako hitzaren balioak eta egokitasunak egingo du berau eta zabaldu eta finkatu dedin. Eta euskaltzaindiak orduan eta ez lehenago, hau da, zabaldurik eta onarturik daudenean, hitzok bere egingo ditu eta hizkuntzan sartuko. Bide ziurra eta zurra noski, baino luzeegia behar bada. Behintzat orain arte, idazle gutxi azaldu zaigu bidea urratu nahi duenik. Eta halaxe gaude, idazleak euskaltzaindiaren zai eta euskaltzaindia idazleei begira. Korpusaren aurrekaria da hau. Zabaldurik eta onarturik daudenean, hitzok bere egingo ditu eta hizkuntzan sartuko, dio Bilasantek. Horixe da ba korpusa, erabilerak jaso eta bidea egin dutenak biltzea. Maila apalagoko zerbait, aipatu zuen Mitxelenak 1968ko Arantzazuko biltzarrean. Beharrezkoa dugu bederen hiztegitxo bat, ia ortografiarekikoa huts-hutsik. Nahitaezko badu ere hitzen esanahia laburzki adieraztea, zertaz ari den jakin dezagun. Eta eman zuen bere fruitua, Arantzazuko batzar hartatik batasunerako hiztegi atera baitzen, txikia, 625 forma, baina garai hartarako lorpen handia. Aurrerago etorri zen 1975ean 8 urte arteko ikastola hiztegia, 1784 forma biltzen zituena, eta H letrari buruzko zerrenda ere Bergaran erabakita geratu zen 1978an, tartean hiztegitxo batzuk izan baziren ere. Baina euskaltzaindiak ez zuen hitzen zerrenda multzo bat besterik, hiztegigintza batzorderik ere ez. 1981an sortu baitzuen akademiak handik 2 urtera onartu eta abian jarriko zena. Ordurako, hiztegigintza modernoak hamarkada bat zeraman bide berriak urratzen, ez gurean. 1950ean, Casaresek esana zuen, hizkuntza baten lexikoa biltzeko modurik zientifikoena, historikoa edo diakronikoa dela. Eta horren baitan baliatu behar zirela gainerako metodoak. Oso ondo ezagutzen zituen beste hizkuntza batzuetan landutakoak Casaresek. Eta Mitxelenak ere bazuen horren berri Arantzazuko biltzarrean autore hautatuak proposatu zituenerako. Gure mugetatik kanpo, hiztegiak egiteko modua aldatzen hasia zen, korpusetan oinarritzen hasita zeuden, teknologia, orduko teknologia, lexikografiara ere hurbiltzen hasia zen. Metalexikografiaz edo lexikografia teorikoaz hitz egiten hasiak ziren. Hau da, lexikografia ez da hiztegiak egitea bakarrik, hori lexikografia praktikoa da. Hiztegiari buruzko ikerketa egitea ere bada. Ordura arte, hiztegigintza produktutzat hartzen zen, ez zientziatzat. Zientzia hizkuntzalaritza zen, baina hiztegigintza artisautza lan baten emaitza besterik ez. Hiztegien helburu pedagogikoa nabarmentzen hasi ziren Dibua anaiak bereziki. Hizkuntzari buruzko hutsuneak bete behar ditu hiztegiak, baina aldi berean objektu kulturala ere bada, gizartearen testigantza ematen baitu. Ez dut zalantzarik, 70ko hamarkadan indarra hartzen hasia zen lexikografia modernoaren berri ere bazutela hiztegigintza batzorde berriko kideek, Dibuatarren eta Ezgustaren 71ko lanak batez ere. Bestela ez baitago ulertzerik nola asmatu zuten egindako plangintza zabal bezain zehatz hartan, oinarrietatik abiatuta. Hala ere, urteak behar izan ziren, aurrelanak ez baitziren nola nahikoak izan, baina ondo ezarritako zimenduek beti dakarte uzta ona, epe luzera bada ere. Batzorde sortu berriak, hasteko, maileguak nola egokitu eta euskarak hitz berriak sortzeko zituen baliabideak finkatzeko irizpideak zehaztu zituen LEF batzordearen bidez.
Oinarriak ezarri zituen beraz, eta irizpideen lanketarekin batera, erabileraren berri emango zuten korpusak osatzen hasi ziren. Bai, estreinakoz, korpusak azaldu ziren akademiaren baitan, bai eta euskararen baitan ere, gure mugetatik kanpo erabiltzen hasita zeudenak. Garai honetan sortuak dira orotariko euskal hiztegia, orduan euskal hiztegi nagusia izendatu zutena, eta 20. mendeko euskararen korpusa urtetan EBS gisa ezagutu duguna. 80ko hamarkadan ezarri zituen egungo egoerara ekarri gaituzten zimendu sendoak, lexikologiako irizpideak eta korpusak. Azkuek eta Altubek 1920an hasitako eztabaida haiek hemen bukatu ziren neurri handi batean, bai eta Bilasanteren kezkak ere. Oinarriak ezarrita, berriro ere hiztegiaren beharra jarri zuten mahai gainean, horretarako ere sortua baitzen hiztegigintza batzorde berria. Baina kanpoan zebilen hiztegigintza maila horretara iritsi aurretik, euskal formen ortografia bera erabaki beharra zegoen, alegia hiztegiaren aurretik ortografia hiztegia bideratu behartzen, hau ere Mitxelenak aipatua zuena. Horrela, 1981an, Zalbidek 10.000-20.000 hitz inguruko ortografia hiztegia bideratzea proposatu zuen, 50.000 iritsi nahi zuenik ere bazen. Euskara batuaz dihardugunean ere, hainbat hitz eta esapide justu nola idatzi behar den ez dugulako jakiten zioen. Bide ziurra eta zuhurra, baina luzea Bilasantek esango zukeen bezala. Eta urte horretan bertan, Sarako biltzarrean, hiztegigintza batzordeak landutako hiztegi batua lanketa eta onespen prozedurak dokumentua onartu zuen Euskaltzaindiak. 2000. urtean, 9 urteren buruan, ikusi zuen argia 20.000 forma biltzen zituen hiztegi batua gisa ezagutzen dugun hiztegi ortografikoak. Eta orduan hasi zen Euskaltzaindia Europan eta mundu zabalean ia 4 hamarkada lehenago abiatua zen hiztegigintza modernoa aplikatzen. Orduan hasi zen Euskaltzaindiaren hiztegia osatzen, datu gordinetatik hiztegirako bidea egiten, alegia. Bidea ez da erraza izan, ez da laburra ere, baina hasierako kezkek, eztabaidek eta ametsek badute erantzuna eta etorkizunerako bide horria idatzia. 2. Euskaltzaindiaren hiztegia, zimendu sendoak, korpusak. Iturri zaharretik edaten dugu, ur berria edaten, hitz bizia aditzen, beti berri den hitza, betiko hizkuntza zaharretik. Jose Anton Artze. Orotariko euskal hiztegian dugu abiapuntua, hori da gure oinarria. Eta hori baliatu du Euskaltzaindiaren hiztegiak berak etxea zimenduetatik eraikitzen hasteko. Honen oinarri izan zen hiztegi batuak hala jarri baitzuen abian egun bizirik dirauen bidea. Atzeak erakusten baitu aurrea nola dantzatu. Iturri zaharretik datorren ur berria, alegia. Horiek ere behar ditugu egun Euskaltzaindiaren hiztegian gure altxorraren parte baitira. Hor dugu abiapuntua, baina 20. mendean sortu zen akademia. 20. mendean edatu zen euskara irakaskuntzara, lan mundura, komunikabideetara, administraziora eta mundura. Orduan eskuratu zuen ofizialtasuna, ez euskararen lurralde osoan tamalez. Orduan izan zen euskarazko ekoizpenaren pizkundea. Eta horrek ere osatu eta indartu ditu gure hasierako zimenduak. Atzo goizekoak dira hauek gaurkora ekarri gaituztenak. Horren lekuko da 20. mendeko euskararen korpusa. Etxearen lehenengo solairua atontzen lagundu diguna, beheko solairu nagusia tradizio urrutiagokoak osatua baitzuen. Badakigu beraz nondik gatozen, nork eta nola ekarri gaituen ona, baina non gaude eta batez ere noragoaz. Gu hemen eta orain bizi gara, eta horren isla ere jaso beharra daukagu 2. solairua prestatzen hasteko. Etxea atontzen dugun bitartean bertan bizi izateak beti izaten ditu trabak. Ez dugu distantziak ematen duen perspektibarik izaten, batzuetan deseroso ere sentitzen gara, eta aldaketak etengabeak dira gainera. Baina tresna egokiekin dena da posible. Badugu lexikoaren behatokia korpusa, 21. mendeko euskararen isla etengabe eguneratua, baina honek ere orotarikoa izan beharko luke, zabalagoa, orekatuagoa, erreferentziazkoa, euskararen erreferentzia korpusa izan beharko luke.
Korpusa gainera ez ditugu hiztegigileek bakarrik erabiltzen, ezinbestekoa du hizkuntza aztergai duen edonork. Euskaltzaindiaren hiztegia gaur. Hiztegiak erlojuak bezalakoak dira. Txarrena ezer baino hobea da, eta onena ezin espero dezakegu guztiz zehatza izatea. Samuel Johnson. Hala aurkezten du Euskaltzaindiak hiztegia sarean. Euskaltzaindiaren hiztegia hiztegi arau-emailea da. Hiztegi batua adieraz, adibidez eta azpisarreraz hornitzen duena. 38.878 sarrera, 7.302 azpisarrera eta 63.507 adiera. Baina hiztegiko formak lantzeko irizpideak 1982an finkatu zituen orduko hiztegigintza batzordeak. Bai ondo finkatu ere, oraindik guztiz baliagarriak ditugu eta. Egunero iristen zaizkigu hitz berriak, baina Euskaltzaindiak urari bere bidea egiten utzi behar dio, hitz bakoitzak bere erritmoa baitu. Batzuetan modakontuak izaten dira, etorri orduko ahazten ditugun hitzak. Guk korpuseratu egiten ditugu, eta ibiliaren ibiliaz lekua hartu dutenean orduan hiztegiratzen ditugu, beti ere maileguei eta hitzeraketari buruzko irizpideak ahaztu gabe. Zenbat utzi oraingoz esan ote dugu lantaldean forma berri baten aurrean, handik denbora batera barrura esateko. Webgune hitza etzen berehalakoan sartu hiztegian, modakontua izan zitekela argudiatuta utzi genuen zain, erabiliaren erabiliaz hala jaso beharra zegoela ikusi genuen arte, geratzeko etorria baitzen. Kalimotxo bezala, bide batez esan da, batzuen gustuko espazen ere. Eta ate joka dugu aspaldi zurito. Ba aldu ordain egoki erabilirik, hori da kontua, erabilia izatea idatzian noski. Forma hori kanpoan utzi ahal izateko. Maileguen kasuan, egokitzekoa den edo bere horretan jasotzekoa den ikusi behar da. Nazioartekotasun graduari hitz mundu guztitarrei altu beren hitzetan begiratu behartzaio. Inguruko hizkuntzek hartu duten bideari, hizkuntza ez baita isolatua bizi. Euskara ez baita hobea edo aberatsagoa izango telefono nazioartekoaren ordez urrutizkin asmatua erabilita. Exotikoagoa izango da, baina hori da bilatzen duguna, ala hiztunen beharrei erantzungo dien hizkuntza modernoa. Txukunagoa izango alda, Azkuek eta Altubek proposatu zuten kaferen ordez akeita erabiltzea. Ikus orotariko euskal hiztegiak akeita sarreran argitzen diguna DRA-tik jasota. Esa palabra, dice Julio Urquijo, la inventó una vieja de aquén del Pirineo, Azparneko atxoak, para pedir café a una amiga suya sin que se enterasen sus vecinas. Bada ezinbesteko beste irizpide bat ere, ipar ego banaketari dagokiona. Iparraldeko euskaldun batek ez baitu gaztelaniarik jakin behar hitz bat ulertzeko. Ez eta hegoaldekoak frantsesa forma bat konprenitzeko. Eta hor gorde behar da, bai ala bai, oreka, batzuetan ia ezinezkoa bada ere. Nola ditugu bestela gasolina eta ezantza hiztegian. Etzegoen bakarra hautatzeko modurik, inor baztertuko ez zuenik behintzat, eta zeinek bereari eutsi dio oraingoz, erabilera marka ondoan duela beti ere. Azken urteotan, zoritxarrez maizegi entzun eta erabili dugun ingeleseko bullying geureganatzeko ere zain egon ginen. Batzuek, mailegua bere gordintasunean erabiltzen zuten, bullying alegia. Beste batzuek aldiz, euskarak berea duen hitzeraketaren bidea hautatu zuten, eskola jazarpen erabilita. Bada, azken hau atera da garaile eta bestelako jazarpen motei ere bidea ireki die. Sexu jazarpen, laneko jazarpen, eta zoritxarrez etorriko diren bestelako jazarpen mota berriei. Etengabe ingeleseko ING bukaerara jo gabe, halako gutxi batzuk geureganatuak baditugu ere, casting, ranking edo trekking esaterako. Izan ere, hizkuntza erabiltzaileena da, ez euskaltzaindiarena. Akademiak erabilerak jaso ondo sortuak dauden aztertu, forma eman eta zabaldu, bueltatu egiten ditu, ez besterik. Horregatik, batzuetan erabilerak irizpideekin edo hizkuntzaren beraren arauekin talka egiten du, berriki moldatu dugun diru laguntza formaren idazkerarekin gertatu den bezala. Erabiltzaileek ondo argudiatutako eskaerak kontuan hartzen ditu akademiak
eta hala dagokiola ikusten duenean, atzera egiten ere badaki, berriro ere euskara erabiltzaileena baita, ez araugileena. Eta euskaltzaindiaren lana ez da hitza hiztegian sartzen denean bukatzen, erabiltzaileak hitza bere egin eta erabiltzen duenean baizik. Lexikografia ez delako artisau lana, kanpoko faktoreak ere bere egin behar dituelako. Horrek akademiaren malgutasuna erakusten du gainera eta gizartearen zerbitzura dagoela islatzen. 2000 urterako zehaztu zituen euskaltzaindiak hiztegia bera osatzeko irizpideak, makroegitura eta mikroegitura, garaiko estandarrak kontuan hartuta. Sarreren deskribapen linguistikoan 3 osagai hartu behar dira kontuan, morfologikoa, sintaktikoa eta semantikoa. Hauek artikulua ondo egituratua badago, hizkuntzaren ezaugarriak modu egokian ezagutzea ahalbidetuko dute. Sarreraburuak eta azpisarrerak nola banatu zehaztua zegoen lehendik, hiztegi batuaren garaitik, baina definizio eredua eta horrekin batera adibidetegiaren garrantzia finkatu zen, maiz adibideek lagunduko baitute definizioa eta erabilera argitzen. Eta horrekin batera, ohar gramatikalak, euskalki erregistro edo erabilera markak, jakite arloa, edadurazko edo irudizko erabilerak eta erreferentziak nola landu ere zehaztu behar izan ziren. Eta hori guztia oso modu xehean landuta, beti ere erabiltzailearentzat ulergarri izan behartzuela ahaztu gabe. Horiek guztiek esan da, ezer ez da betiko, are gutxiago hiztegia. Moldatzen eta eguneratzen ez den hiztegiak ez du deusetarako balio. Lexikografia ez da zerrenda alfabetikoan esanahia jasotzea bakarrik, alderdi psikologikoa eta soziologikoa ere kontuan hartu behar da. Gizartearen zerbitzura, behar errealei lotua egon behar du. Horregatik da hain garrantzitsua etengabe berrikustea. Gizartea aldatuz doa eta halabeharrez hiztegiak ere egokitu beharra dauka. Familia ereduak ez dira duela urte batzuetakoak. Bikote harremanak pertsonen artekoak dira, ez gizonen eta emakumeen artekoak soilik. Ezkontzak ez dira elizaz bakarrik egiten. Erlijio eta arraza aniztasuna gure gizartearen parte dira egun, eta hori guztia islatu behar du hiztegiak. Amaginarreba ezkontidearen ama da, ez senarrarena edo emaztearena. Iesa egoera klinikoa da, eta giza-immunoskasiaren birusa ez da gaitza, infekzioa baizik. Eta azkuek erabilitako azparneko atxoen kontua ez da egokia. Atxo hitza markatua baita, gutxiespen balioa du eskuarki eta ezin erabil daiteke adinekoren sinonimo oso balitz bezala. Baina jaso beharra dago, helburu didaktikoa ere baduelako hiztegiak. Horregatik daude lagunartekoa, peioratiboa edo bestelako erabilera markak. Erabili egiten diren neurrian hiztegiak jaso egin behar dituelako, baina argi adierazita nola erabiltzen diren eta beraz nola ez diren erabili behar. Sexuak, jatorriak edo adinak ez dutelako berizkeriarik behar, ez da hiztegian ere. Azken eguneratzeak lagunarteko, behe mailako eta herri mailako hainbat forma berri ekarri du, bat edo beste asaldatu dutenak gainera, bokata esaterako. Bada zerbaiten seinale, maila formalari eutsita ere, bestelako erregistroetan normalizatzen ari baita euskara batua. Batua, bai, erregistro hauetarako balio ez duela diotenentzat, hemen kontrako argudio bat. Hiztegiak lexiko orokorra du helburu, ez terminologia, zentzu ertzian hartuta. Baina erabilera arruntean hitz teknikoak etengabe erabiltzen ditugu, erabilera arrunteko terminoak diren neurrian. Eta horiek ere jaso behar ditu hiztegiak erabilgarri izango bada. Oso espezializatua direnak terminologoen ardura dira, hor dago uzeiko lankideek hasiera-hasieratik kudeatzen duten Euskalterm banku publikoa. Baina euskaltzaindiaren hiztegiak ere halako asko behar ditu, batzuetan espezializazio markarekin jasotzen baditugu ere. Tinpano hitzak esaterako 3 marka desberdin ditu, 3 espezialitatekoak. Anatomiakoa, belarri barneko mintza, arkitekturakoa, ateburuaren gaineko irukiformako gunea, eta musikakoa, danbor mota. Informazio hori guztia eskaini behar du hiztegiak baliagarri izango bada. Berandu hartu genuen lexikografia modernoaren trena, baina iritsi ginen eta ez genuen eserleku txarra hartu gainera.
baina hori guztia aurretik oinarriak ezarri zituztenei zor diegu. Treneko errailak prest utzi zituzten eta baita abiadura handikoa hartzeko ere. Geure esku dago aurrerantzean egiteko dagoena, eta horiek ez ditut isilean gordeko, lan batzuk hasiak baditugu ere. Badira osatu beharrekoak, azpisarrerak kategoriaz osatzea, edo garai batean hobe marka zutenen sailkapen moduko bat egitea, guztiak ez baitziren bigarren mailakoak euskalkiak ere tartean ziren eta txikikeriak aurrekoek egindako lanaren aurrean. Hirugarren itzulia hastean ordurarte arautua zegoena korpusean balidatu genuen moduan, ezarpena abian jarriz, ez litzateke txarra izango, orain dugun eskuarteko korpus handiaren kontra berriro ere probatzea, ea bide honetik goazen oraindik ere, erabiltzaileen oharrek ideiak ematen badizkigute ere. Eta nola ez, hiztegia goitik behera lematizatu eta estekaz josi behar dugu berandu baino lehen, barruko nabigazioa errazteko. Julio Casaresek hitz bat bilatzeko aurrena hitz hori aurkitu egin behartzela zioen. Bada lematizazioak bidea arinduko du. Izan ere, Casaresek berak dio, el diccionario de la lengua es la obra más difícil de consultar porque no tiene índice. 1921 esandakoak, duela ia mende batekoak. Onaino iritsita, 56.000 formatik gorako euskal hiztegi arau emailea adieraz eta adibidez hornitua izatea, ez da hutsala. Horretarako ia 100 urte behar izan baditugu ere, baina honek ez du etenik. Egia da, hiztegiak egiteko modua lexikografia modernoaren sorrerarekin eta nola ez korpusekin aldatu dela, eta korpusak gizartearen isla diren neurrian, hiztegiak zuzendu, moldatu eta eguneratzeko modua ere berritu egin dela. Horrez gain, hiztegiak erabiltzeko modua teknologia berriei esker aldatu da azken urteotan, eta horre guztiak eman du aukera bilaketa aurreratuak bideratzeko eta batez ere barruko kontrola geure gain hartzeko. Hizkuntzalaritza aplikatuaren garaian gaude, eta ezin dugu tren hori galdu, honetan ere hizkuntza galduko ezpada, egungo arriskua, heriotza, digitala baita. Bai, beste tren bat. Eta hala ere, hau aski da? Ez niretzat behintzat. Egiteko hori guztiak bideratu eta erakundearen beste baliabideekin lotu beharko genuke hiztegia bera. Eta hitzaldi honen azken puntuari helduko diot. 3. Kofradia. Mendeurreneko euskara ehuntzen leloa ezin egokiago datorkit aipatu nahi dudana azaltzeko. Kofradiaren nire ametsa zuekin partekatzeko. Euskaltzaindiaren hiztegiak gure erakundearen baliabide asko jasotzen eta batez ere erabiltzen ditu. Hiztegia bestelako lanen erabilera praktikoa ere bada eta informazio osagarria eta adibideak biltzen dituen neurrian. Beraz, zergatik ez lotu hori guztia teoriarekin, zergatik ez demostratu modu gardenean darabilguna zergatik darabilgun. Guztia sarean ehunduko bagenu, balio erantzia emango genieke akademiaren lanei, erakusgarriago eta erabilgarriago egiteko. Gardentasunaren garaian gaude, sare ehun ditzagun edukiak ere. Euskaltzaindiaren hiztegia aitzindaria da, hiztegia osatzeko baliatu dituen oinarriak erakusten. Hor ditugu hiztegiko sarrera bakoitzaren ondoan iturri izan dituen orotariko euskal hiztegia, 20. mendeko korpusa eta lexikoaren behatokia korpusak, euskal tradizioa eta egungoa islatzen dutenak. Baina ez hori bakarrik, hiztegiko formak erabakitzeko baliatu dituen irizpideak, izandako eztabaidak eta erabakiak ere biltzen ditu hiztegi batu oinarridunak. Bada, lexikoaren alorrean iturri gisa erabili ez diren, baina osagarri izan daitezken bestelako baliabideak ere eskaini beharko genituzke aurrekoekin batera. Alegia, lexiko berezituen atalean ditugun zientzia eta teknikaren hiztegi batua, oinarrizko hiztegi juridiko parlamentarioa eta literatura terminoen hiztegia batetik, bai eta euskal hiztegi historiko etimologikoa ere, prest izango denean. Dialektologiaren esparruan, euskal herrizkeren atlasak hiztegian jaso diren forma ugari biltzen ditu, euskalkietako aldaerak bereziki. Eta hori guztiak mapa batean islatuta ikustea guztiz argigarria da, egun modu automatikoan egiten bada ere. Bi proiektuok zein bere bidetik osatu badira ere, ahozkoaren eta idatziaren arteko koherentzia maila uste baino handiagoa dela erakusten dute gainera.
Aipatu berri ditudan haue guztiak bilduta, Euskaltzaindiaren Iker saileko hiztegigintza eta dialektologia atalak saretuak izango genituzke. Gehienak eskura ditugu, sarean kontsultagai, baina hiztegitik abiatuta ikusteko aukerak aberastu egingo luke guztia eta sendotasuna eman egiten dugunari. Euskalkiak, jakite arloak, kategoriak, taxonak eta bidalketak osatzen eta fintzen lagunduko lukete. Eta diodan bide nabar, kontrako bidea ere aberasgarri izango litzatekelakoan nago. Honek eduki guztiak lotzea eskatuko luke. Lana da, baina ez ezinezkoa, eta emaitza oso aberasgarri izango litzateke, koordinazioaren kontrola indartuko lukeena gainera. Euskaltzaindiaren hiztegiak gramatikari buruzko informazioa ere eskaintzen du. Ez dira gutxi, gramatika oharrak dituzten formak, eta horietatik arausolteetan argitaratuetara edo eglu liburukietako azalpenetara joateak, testuinguru zabalagoan kokatuko luke hiztegiko oharra zein azalpena. Are gehiago, oraindik araurik edo proposamenik ez dagoen kasuetan, iaztik eskura dugun Euskara Batuaren eskuliburuak ematen dituen azalpen garden bezain praktikoekin lotu beharko litzateke hiztegiko azalpena. Adibidetegia zabala da oso, eta hor islatzen dira Euskaltzaindiaren arauak, gomendioak eta irizpideak, zein bere aldetik ditugunak bide batez esanda. Izen propioz josia dago hiztegia. Onomastika eta exonomastika inon aplikatzen badira, adibidetegian da. Izen horiek eodarekin eta nola ez ekorekin lotzea aberasgarria litzateke oso, gure adibidetegia arau horien aplikazioa delako. Ahoskera ere aipatuko nuke gustura, arau orokorra dugu oraingoz eta bere bidea egingo du, baina sarrerak entzuteko aukera behintzat aztertu beharko genukelakoan nago. Bistakoa da, saregilez josia dago Euskaltzaindia. Zein bere aldetik bere sarea ehuntzen, hau da, arautzen. Armi-arma sare handi bat osa dezakegu Iker sailekoen artean. Eta horrekin batera ez ditzagun Jagon saileko lagunak ahaztu, sare konpontzaileak. Sareak oraindik erabat bukatu gabe ditugu eta ez ditugu makalak geurean, Jagonet eta Euskara Batuaren eskuliburua. Azken honen arrakasta ikusita, agerian geratu da gure sareek oraindik ere zuloak dituztela. Eben modu argian didaktikoan jasotzen diren azalpen horiek ere zinez argituko lukete hiztegian erakusten duguna eta erreferentzia bibliografikoek hiztegiari berari sendotasunare handiagoa emango liokete. Kofradia bat da amesten dudana, saregileak eta sare konpontzaileak batuko dituena. Eta izan badugu, Euskaltzaindia, baina guztiak erabat saretzea besterik ez da falta. Nire ustez, halako ehuntze lan batek berez ekarriko luke koordinazio handiagoa izatea ere. Ez dezagun ahaztu gure akademiaren helburua zerbitzua eskaintzea dela, baina 21. mendean gaude, eta bere halako zerbitzua ere beharrezkoa da, benetako beharrei erantzun nahi badiegu behintzat. Sare konpontzaileek prestatu beharko dute bere halako eta behin-behineko erantzuna, ondoren saregileek behin-betiko lana buru dezaten luzamendutan ibili gabe. Honela, zintzo eta azkar erantzuna ahal izango diogu, txantxetan esan izan den zalantza non Euskaltzaindia han horri. Eta hala egin behar du gizartearen parte izaten jarraitu nahi badu. Baditu horretarako baliabideak, badu ezagutza eta badu itzala euskal gizartean. Erantzun diezaiogun bada gizarteak gugan jarri duen konfiantzari. Bukatzeko. Garaiak aldatu egin dira. 2016an paperetik sarerako jauzia egin genuen hiztegian, eta berehala banakako produktutik sareko lan bateratuagoetara. Baina gehiago egin dezakegula uste dut. Teknologia berriak eskura ditugu. Horiek geure zerbitzura daude eta baliatu egin behar ditugu. Hizkuntza teknologien aroan erabat murgildu beharra dauka akademiak aurrera egingo badu, eta dituen baliabide guztiekin zer ez luke egingo. Gizartea aldatu eginda, hiztegiak egiteko modua aldatu eginda. Egin dezagun urrats bat aurrera eta presta dezagun egungo eta biharko beharrei erantzungo dien eduki integrala. Baliabide teknologiko berrietan oinarritutako edukiak, askotarikoak. Hiztegi ortografikotik abiatu ginen, adieraz eta adibidez hornitu genuen, 21. mendera ekarri dugu. Zergatik ez guztia integratu?
Duela gutxi, lantaldeko kideok orotariko euskal hiztegiari ikasi dioguna ekarriko dut hona bukatzeko, Toribio Etxebarriari hartuta. Beretzat, neure antzera barrualdekoa izan da, kofradia hitzak kostaldekoaz bain beste adiera bat ere badu eta. Kofradixakua danak kandelia jasoko dau. Eskerrik asko. Eta orain, barnerreglek diotenez, datorrela Andoni Sagarna euskaltzain osoa eta erantzuteko aldia izango du. Andoni Sagarna jauna, zuk duzu hitza. Eskerrik asko. Alkate jauna, euskaltzain buru jauna, euskaltzainok, Mirianen senideok, lagunok, herritar guztiok, entzuleok, egunon. Badator aire freskoa. Aurten euskaltzaindiak 100 urte bete ditu. Urte horietan gauzak asko aldatu dira munduan, Euskal Herrian, eta baita euskaltzaindian ere. Asko ez ezik, lastertasun handiz ere aldatu dira gauza asko gizartean. Zientzia eta teknologia, hiritartzea, komunikabideak, globalizazioa, migrazioak eta bar. Bada ordea, gauza bat, beste gauza askok baino oztopo handiagoak aurkitzen dituena aldatzeko. Emakumeek nekez lortzen dituzte erakundeetan eta enpresetan izan behar lituzketen lekua eta eragina. Balio handikoak izan ere, beirazko sabaia deritzonarekin egiten dute topo. Esan izan da, emakumeek gizonezkoek alako 2 merezimendu izan behar dituztela erdia lortzeko. Euskaltzaindian ere, 73 urte behar izan ziren emakume bat, Miren Azkarate, euskaltzain oso izatera iristeko. Hurrengoak, Ana Toledo Akademiaren sorreratik 87 urtera, eta Aurelia Arkotxa Sagrario Aleman eta Lourdes Oñaderra 88 urtera heldu ziren. Ostera, gaur arte, 83 gizonezko iritsi gara euskaltzain oso izatera. 3 emakume bakarrik izan dira zuzendaritzako kide, Miren Azkarate Jagon sailburu izana da, Aurelia Arkotxa buruorde eta Sagrario Aleman diruzaina da gaur egun. Aldea nabarmena da. Gaur emakume batek sarrera hitzaldia egin duela eta egoki iruditu zait euskaltzaindiarekin erabateko edo besteko harremanak izan dituen merezimendu handiko zenbait emakumeren aipamena ona ekartzea, garai batean eta orain euskaltzaindiari ekarpenak egin dizkioten emakumeen gorazarrez. Merezi luketen guztiak ez ditu da aipatuko, ez da ere bakoitzaren xehetasun biografiko guztiak ere. Gehiago azpimarratu nahi nituzke, emakumeek izan dituzten merezimenduak bai, baina baita ere izan dituzten oztopoak eta mugak baita ere izan dituzten jarduerak izateko eta ez beste batzuk behar bada nahiago izango zituztenak. Haien merezimenduak gizarteak aurrera bidean jarri izan dizkien oztopoak eta lantzen utzi izan dizkien esparruak azalatuko ditut hemen. Denboran zehar gauzak nola aldatu diren eta etorkizunari begira zer espero eta lortu beharko genukeen ere bai. Eta Mirian bilakabide horretan kokatzen saiatuko naiz. Euskaltzaindia euskara gizartean auspotzeko asmoz, hainbat ekitaldi biltzen zituzten euskalegunak antolatu zituen Jaio eta Laister. Lehenbizikoa Durangon izan zen 1921 eta bigarrena Donesteben 1923. Zoritxarrez, 1923an Primo de Riveraren diktadurak irakaskuntzan gaztelania soilik erabili beharra ezarri zuen. Ez ziren garai errazak. Donestebeko euskalegunetan hainbat ospakizun eta hitzaldi izan ziren. Hitzaldi horitako batzuetan, garai hartako giroan euskararen atzerakadak eragiten zuen kezka agertu zen. Horietako bat, emakume iruindar gazte batek egin zuen.
Julia Fernandez Zabaletak. Juliak bere hitzaldian euskaldun askoren euskararekiko utzikeria salatu zuen. Hitzaldiaren hasieran berriz aitortu zuen urte hartan bertan hasi zela euskara ikasten. Beraz, euskaltzale burrukatua, eta gero ikusiko duzu zer nolako maila zuen emakumea. Ez zen edonor Julia Fernandez Zabaleta, 1923an hitzaldia egin zuenean gaztea zen, 25 urte zituen. 7 urte lehenago, Iruñeko irakasle eskolan karrera amaierako sari berezia irabazi ondoren, Iruñeko udalaren beka batez, Bartzelonara joan zen Maria Montessorirekin ikastera. Maria Montessori, mediku eta pedagogoa, hezkuntzaren filosofiaren historian punta-puntakoa izan da. Eta gaur egun ere, haren metodoa erabiltzen duten ikastetxeak asko dira mundu osoan zehar. Italian lan bikainak egin ostean, Montessori 1909tik aurrera nazioarteko ospea irabazten hasi zen, eta bere metodologia jarraitzen zuten eskolak hainbat herrialdetan barreiatu ziren. 1915ean, Bartzelonan finkatu zen. Urte horretan, Kataluniako komunitateak lagunduta, programa txiki bat abian jarri zuen Eskola Montessorin 3 urtetik 10 urte bitarteko aurrentzat eta laboratori y seminari de pedagogia sortu zuen ikerketa eta trebakuntzarako. 1916an nazioarteko ikastaro bat eman zuen, aurreko 5 urtean garatu zituen 6 urtetik 12 urte bitarteko lehen hezkuntzako aurrei gramatika, aritmetika eta geometria irakasteko material eta metodo ez. Hantxe izan zen Julia, pedagogiaren aurrerapen modernoak ezagutzen. Iruñera itzuli zenean txosten bat egin zuen Iruñeko udalarentzat ikasi zuen metodoaz. Txosten horretan, Montessoriren metodoaren hainbat alderdi on aipatu zituen, baina hain gaztea izateko heldutasun handia erakutsiz, alderdi ez hainonak ere kritikatu zituen, bereziki hizkuntzaren tratamendua. Oposizioz Iruñeko udalaren eskoletan lanpostua lortu zuen eta ikasitakoa bultzatzen gogotsu ahalegindu zen. Aipatuko ditugun emakumeen ezagurri nagusiak Juliarenen antzekoa direla ikusiko du. Euskara bizirauteko kezka, hezkuntzan euskarari leku egiteko ahalegina eta pedagogiaren garaiko joera aurreratuenen iturriekiko lotura. Horietako bat, beste bat, Julene Azpeitia izan zen. Julene Azpeitia. Hau ere irakaslea, 1888an Zumaian jaioa. Donostian eta Bilbon ikasketak 1906an burutuz titulua lortu ondoren, 1911an, 23 urterekin, Valladoliden oposizioetan lehenengo geratu zen eta Ean, Bizkaian, irakasle postua lortu zuen. 1916an, herriminak bultzatuta, 1916an, Mexikon bizi zen Enrique Eskauriatza euskaldunarekin ezkondu eta ara joan zen bizitzera. Herriminak bultzatuta, euskaraz idazten hasi zen eta erbesteko euskaldunen diru laguntzaz bere lanak argitaratzen. 1918an, Endika semea izan zuen. Mexikon Euskal Herritik urrunegi eta itun sentitzen zenez, 1920an, semea Euskal Herrirainoko bidaia luzea egiteko adina koskortu zenean, ona itzuli zen. Urte berean, Ramon de la Sota abertzalea presidente zela, Bizkaiko diputazioak auzo eskoletarako irakasleak aukeratzeko oposizioetarako deialdia egin zuen. Julenek oposizio horietan ikastetxe horietako andereñoen zuzendari postua lortu zuen. Pozak ez zion asko iraun. 1921an, monarkikoak nagusitu ziren Bizkaiko diputazioan, Julene abertzaleak haiek hezkuntza aldeti zituen planteamentuen aurka zeudenez, zuzendaritza postutik dimititu egin behar izan zuen eta irakasle lanetan ibili zen. Pedagogia berritzailean, Julene ere aitzindaria izan zen. Frantsesa menderatzen zuenez, aukera izan zuen Montessoriren garaikidea zen Ovid del Crolly, pedagogo belgikarrarekin metodoa ezagutzeko. Del Crolly, Montessori bezalaxe, medikoa zen eta baita neuropsikiatra eta psikologoa ere. Eragin handiko pedagogoa izan zelako ezagutzen da batik bat. Julenek besteren ideiak aplikatzeaz gain, bere gogoetak saiakera batzuetan idatzita utzi zituen. Horietako batzuk sarituak izan zirela, nola honako titulu hauek zituztenak, Instituciones peri y postescolares que pueden crearse en las escuelas de barriada en Bizkaia, eta lección práctica a los niños sobre las virtudes y excelencias del ahorro, gaztelaniaz horiek. Eta osasuna, merketza eta janaritzaz izenburu zuen liburua, Euskaltzaindiak antolaturiko sariketan lehen saria irabazi zuen hain zuzen, euskeraz. Ikusten da, Julenek, aurra bezain bat, aurraren ingurunea, hau da, familia eta gizartea zituela gogoan, hau da, pedagogiaren ikuspegi holistikoa zuela.
Euskaltzaindiak 1971 antolatu zuen Euskaltzaleen biltzarrean Julen Azpeitiak hitzaldi bat egin zuen. Ume euskaldunai euskeraz idazten eta irakurtzen zelan irakatsi izenbura zuena. Hor, hain zuzen, De Crowleyren lanen berri eman zuen eta batez ere hark asmatu zuen metodo ideobisuala azaldu zuen zehatz-mehatz. Euskadi egunkaria bertzalean, 1921-tik 1927 bitartean, 158 artikulu idatzi zituen euskaraz, Harritoki eta Izengoitiaz sinatuak. Horitatik, 87 Euskotar umien aldez izenburuaren pean. Asmo pedagogikoko liburuen artean, 1925an, Bizkaiko Diputazioak pedagogia gaiez eratu zuen lehiaketan irabazle izan zen, Irakurre Matxe liburua argitaratu zuen 1932an. Aurriteratuaren arloan egindako lanek zenbait sari jaso zituzten. 1954an Euskaltzaindiak antolaturiko sariketan bigarren saria jaso zuen. 1959an Biarritzeko Euskal Kulturaren alde elkarteak antolatutako aurrentzako ipuin sareketan bigarren gelditu zen. Goizeko izarra ipuinarekin. 1971an Amandriaren altzoan ipuin bilduma argitaratu zuen. Emakume gure artean euren etorkizuna aukeratzeko izan dituzten oztopoak ikusarazteko ezin adierazgarriagoa da, iruditzen zait, Julia Berrojalbizen kasua. Hau, entzun ondo, oso adierazgarria da. Julita Berrojalbiz 1923an jaio zen. Batxilergoa egin ondoren, medikuntza ikasteko asmoa zuen, baina ezin izan zuen bere gogoa bete, inguruneak desegokitzat hartzen zuelako lanbide hori emakumeentzat. Asmo hori alde batera utzita, kimika ikasi nahi izan zuenean, arrazoi berberagatik, karrera hori egiten hasi zen arren, presioa jasan ezin da, bertan bera utzi behar izan zuen kimika karrera. Azkenean, garai hartan eta geroxeago ere, gizarteak emakumei gehienez ere opazien irakasletza ikasketak, irakasle ikasketak egin zituen, eta 26 urte zituenean irakasle titulua atera zuen. Bizkaiko ikastolen sortzaileetako izan zen, eta 1957an ikastola batean hasi zen lanean, eta gero bigarren batean. Garai txarrak etorri ziren ordea, hasierako ikastolaientzat, eta klandestinitatean, etxe partikularretan jarraitu zuten lanean, eta antolaketa horretan Julitak lan handia egin zuen. Ikastolaiek ordea ez zuten etxi, eta Julitaren ekimenez, hain zuzen, Madrilera jo zuten 1928an, eta baita lehenbiziko ikastola legeztatua abian jartzea lortu ere. Arrakasta handia lortu zuten. Irakasleak ziztu bizian ugaritu ziren, eta horrek asmo handiago bati heltzea ekarri zuen. Lauro ikastola sortzea 1932an. Julita zuzendari pedagogiko izendatu zuten. Julitaren asmoa muga hori baino askoz gorago zegoen, eta Bizkaiko beste hainbat ikastolaren sorkuntza bultzatu zuen. Euskaltzaindiak 1977an Euskaltzain urgazle izendatu zuen, eta 1998an ohorezko Euskaltzain. Eta baintzango nukenik, zer ez zuen egingo gaitasun honekin kimikan edo medikuntzan, baina ez zioten utzi. Antzeko ezaugarriak zituzten eta Euskaltzain ohorezko izatera iritsi ziren Robustiana edo Robustena Emujika Tene, Madelen Jauregi Berri, Marijan Minaberri eta Carmen Lesnal ere, antzeko bideetatik ibiliak dira. Euskara bultzatzen, pedagogia berriari heltzen, kanpoan ikasten hemen aplikatzeko berrikuntzak eta bar. Urteak joan ala, emakume batzuek lortu zuten, ahalegin handiak eginez, loturak apurtu eta gogoko zuten etorkizuna amestu eta ara zeramaten bideak urratzea. Carmel Errotaetxe, 1933an jaio zen, gerratik ihesi familia Frantzian babestu zen. Han egin zituen unibertsitatea aurreko ikasketak. Erbestealdia bukatuta, Euskal Herria itzuri zenean, enpresetan langile izan zen. Urterik txarrenetan, ahalegin handiak eginez, euskaldundu zen, ezbaitzen berez euskalduna. 29 urterekin, frantzes filologi ikasten eta frantzesa irakasten hasi zen. 1937an, lizentziadun gradua lortu zuen. Tesina, Simone de Beauvoir, filosofo idazle eta feminismoaren teorialari handiaren literaturaz egin zuen. Eta ez nola nahi, gainera, Simone de Beauvoirekin zuzeneko harremana izan baitzuen bere lana ontzeko. Deustuko Unibertsitatean Euskara irakasten jardu zuen. 1937an, Ondarroako Euskararen egitura aztergai zuen tesia irakurri zuen. 1939tik aurrera,
Euskal Herriko Unibertsitateko Filologia Fakultatean linguistika orokorra irakatsi zuen. 1987an arlo horretakon katedradun izatea lortu zuen. Gero soziolinguistika ere irakatsi zuen. 2001 urtetik aurrera irakasle emeritu gisa jardun zuen. Ikartzaile peto-petoa izan zen Karmele. 1979an Euskaltzain urgazle izendatu zuen Euskaltzaindiak eta gero ohorezko Euskaltzain. Euskaltzaindian hainbat batzordetan lan egin zuen, batez ere gramatika batzordean. Hemen ikusten zuen aldaketa nabarmen bat. Alegia, medikuntza eta kimika ikastea debekatzen zioten emakumea, egia da, bera setaz eta lanaz eta aleginez, ikertzaile izatera iritsi zena, berak maite zuen arloan, euskara maite zuelako, baina baita ere hizkuntzalaritza eta soziolinguistika eta maite zituelako. Honaino, dagoeneko gurekin ez dauden merezimendu handiko emakume batzuk, erabateko edo besteko harremana euskaltzaindirekin izan zutenak, eta batzuk ohorezko euskaltzain izatera ere iritsi zirenak. Gehiagoren ibilbideak ezarri ditut idatzizko azalpenean, baina hemen luzetxo joko zuen da pixka bat utzi ditu. Ikusi nahi ditunak ikusiko ditu, edo adorea duela kortarako. Ohartuko zineten, azken aipatu dudan Karmela Rotatxeren eta besteen artean alde nabarmena dagoela. Denboraren arian gure gizartean izan diren aldaketen isla garbia da hori. Karmele Unibertsitateari eta ikerketari txiki loturiko emakume genuen, hizkuntzalaria, ikertzailea, euskaltzaindiaren barruan aktibitate handikoa, aurrekoen profila oso bestelakoa zen. Haientzat, unibertsitatean goi mailako ikastetara iristea ezinezkoa zen. Ezin zutelako, baizik ez zietelako usten. Gizarteak gainditu ezinezko esia jartzen zien. Aurren irakaskuntzara loturik ikusten ditugu. Garbi daude zergatiak. Bata horixe zela emakumeei baimentzi zitzaien lanbide gutxietakoa erizaintzarekin batera. Bestea berriz, euskararen transmisioa kinkalarrian ikusten zutela. Eta euskararen maitasunak bultzaturik, buru belarri aurren euskarazko hezkuntzari heldu ziotela. Kantuak sortuz, ipuinak eta artikuluak idatziz, atzerrian eredu aurreratuenak bilatuz eta Euskal Herrira egokituz. Gaur, hemen, sarrera hitzaldia egin digun Miriam Urkia González, eredu berrikoa dugu zalantzari gabe. Gipuzkoako Bizkaieraren esparruan dagoen, Aretxabaletan, Triontan, jaio zen, eta hantxe egin zituen unibertsitate aurreko ikasketak. Kazetari izatea amesten zuen eta idazle gisa bere alegintxoak egin zituen, baina bi euskara irakasle izan zituen euskararekin maitemendu zutenak. Horrela, kazetaritzako ikasketei ekin beharrean, Donostiako EUTG Filologia Fakultatean matrikulatu zen. Han, batez ere literaturarekin egingo zuela topo uste zuen, baina desilusio apur bat hartu zuen, arlo elkorragoak landu behar zirela ikustean. Fakultatean hasi orduko, astebete ingurura, bere bizitzan jarraituko zuen bidean eragin handia izango zuen zerbait gertatu zitzaion. 1983 urtea zen. Uzei, terminologia teknikoak lantzen aurreko urteetan ibili ondoren, Eusko Jaurlaritzak eskaturik euskarazko ikasliburuetako eta prentsako hiztegia jasotzen ari zen. Garai hartan zeuden baliabideekin lana eskuz egin beharra zegoen eta horretarako hitzak eta haien adierak identifikatuko zituzten pertsonak hartu ziren. Zehazki, filologia eta irakasletza ikasleak. Miriam, filologia ikaslea zen, testuak irakurtzea eta hitzen kartoimezko fitxak betetzea zen eginkizuna. Esan genezake, lexikografian izan liteke lanik apalena zela ura. Nik uste oain gastronomia kontuetan dabiltzan nahi, perresila pikatzen jartzea modukoa. Benetan, literatura baino agitzez eskergabekoa noski lan hori. Baikorrago izatea zilegi baldin banu, esango nuke gaur goraipatzen den prestakuntza duala egiten ari zirela. Garai hartan zalantza asko genituen, artean Euskara Batuan gauza asko finkatu gabe zeuden. Zalantza horiek pilatzen eta tipifikatzen joan ginen, komatxo artean duden fitxategia deitzen genion bilduman. Zalantzak, dudak, zirelako biltzen genituenak, eta hitz jolasa egiten genuen duden izlarriz, alemanezko hiztegi erraldoiaren izena iradokiz. Izan zikan ametxezkoa eta gure lana berriz egin beharrekoa. Egia esan, lexikografiak gainerantzean ez du hitzekin jolas egiteko aukera handirik ematen. Gure lanetan, informatika erabiltzea hasikinetan zegoen orduan. Bankatxeetan eta enpresetan erabiltzen ziren datu baseak ez ziren bat ere egokiak guretzat. Claudio Arluxet informatikari jakintsuari esker lortu genuen garatzea hala ere,
datu baseak kudeatzeko sistema propio bat. Oso eraginkorra, baina egia esan korapilatsu samarra erabiltzeko. Sagu informatikoak oraindik jaio gabe zeuden. Miriami duden fitxategia datu baseratzea egokitu zitzaion hain zuzen. Hala ere, bataio informatikoaren urrotzak ez zuen kikildu. Hurrengo urratzean, EBS-en gaur egun 20. mendeko korpusa deitzen dugun horretan, eta Euskaltzaindiaren lef batzordearentzat lexikologia txostenak egiteko adibidetegia deitzen genion korpus txiki bat antolatzen lan egin zuen. Uzein, baina Euskaltzaindiarentzat. Ura ere, ez zen literaturaren atseginekin gozatzea, 20. mendean euskaraz argitara emandako guztiaren inventarioa egin eta testumasa neurtzeko. Esaten zuen, jakinera, joan omen zen, jakinera, eta ez dakit zenbat liburu tegitara, eta ez dakit zenbat sokotara, eta ez dakit zenbat hauts tragatu genuen inventario hori egiteko. Zertako, testumasan neurtzeko, liburutegitako zoko moku guztiak arakatzea izan zen lana, gero garai hartan astapenean zeuden, karaktere grafikoak ezagutzeko OCR sistema traketxak erabiliz, testuak euskarri digitalean jartzea eta akatsak zuzentzea, izan beste lan bat, hitzak lematizatzea, ez ziren lexikografiarekin maite mintzen laguntzen zuten karduerak. Korpus digitalak lexikografian erabiltzeko oztopoak gainditzea, abenturako kiroltzat hartzeko gai zen norbaitek soilik eutsi ezaioken goiari. 1987-88 ikastaroa Amerikako Estatu Batuetan eman zuen ikasketak sakontzen. Nola mendizale batzuk ez baitira konformatzen murugainen tamainako mendietara igotzen eta 8.000koen paretetan gora ausartzen baitira, hala Miriam ere hizkuntzalaritza konputazionalaren malkarretan barren abiatu zen. Euskarazko testu hitzak eskuz lematizatzeak dituen nekez ederki jabeture baitzegoen. Euskal morfologiaren tratamendu informatikorantz izenburua duen doktorego tesia irakurri zuen 1987an. Gero garatuko ziren Xuxe zuzentzaile ortografikoaren eta gainerako aplikazioen lehen harria izan zena eta 20. mendeko korpus automatikoki lematizatzea ahalbidetu zuena. Hizkuntzalaritzaren eta informatikaren gero eta harreman estuagoak hizkuntzalari konputazional izatera bultzatu zuen. Eta korpus hizkuntzalaritzara, korpus hizkuntzalaritza eta lexikografia informatikatuetan buru belarri sartzera. Adierak, kategoria gramatikalak, sarrerak eta azpizarrerak, erabilera eta espezialitate markak eta abar bereizi beharra gutxi ez, eta XML, TEI, parserrak, DTD eta horrelakoak ere menderatzen ditu gaur egun. Lexikoaren behatokiaren eta Euskaltzaindiaren hiztegiaren makinagelan murgildurik bizi da. Hori da gaur egungo emakumeen profila, ez pasaie berunik jartzen egoetan airoso egiten dute egan. 2005an Euskaltzaindiak Argomaizen bilduta egin zituen 14. barne jardunaldien sarri izaldian, Andres Urrutia Euskaltzain buruak akademiak aurreko urteetan erakusi zituen ahuleziak gainditzeko zenbait onarri proposatu zituen, daunela zioen. Irtenbideak hala ere, hiruzpalau irizpide nagusi bildu beharko lituzke. Lehena, premiazkoa dugula Euskaltzain oso berrien sarrera. Adinez aurreraturik eta zereginez itota gaudenon laguntzaile eta aringarri. Bigarrena, Euskaltzain oso horiek andrazko izan zein gizonezko izan merituen arabera aukeratu behar ditugula. Hirugarrena, gure artean diren andrazkoen eta gizonezkoen arteko berdintasun politikat aintzat hartu beharko ditugula. Eta laugarrena, Euskaltzain oso berri horien nondik norakoak lanaren eta ahaleginen bidetik asmatu behar ditugula. Hemen ez dakit ikusten dan, grafia bat taula bat azaldu beharko luke, irizpide hori nola bete izan diren. 2005-tik 2009-ra izendatu ziren 6 gizonezko, Euskaltzain oso diot, 6 gizonezko eta 4 emakumezko. 2010-tik 14-ra, 3 gizonezko eta emakumerik ez. 15-tik 19-ra, 1 eta 1. Aurten, azken 15 urtean 14 Euskaltzain oso berri izendatu dira. Kontuan izan da, gaur egun Euskaltzain osoak guztira 29 garela, esan daiteke berrien sarrera garrantzizko izan dela. Andrazkoen eta gizonezkoen arteko berdintasun politikak garai batean baino gehiago hartu dira aintzat. Egia esan, ez zen oso zaila ere. 1919-tik 2004 arte, emakume bakarra izendatu baitzen. Izendatutako pertsonen merezimendua kontuan izan direla eta baiezta daitekeela uste dut. Beren biografiei eta Euskaltzaindiaren jardueretan izendatuak izan aurretik izan duten partaidetzari begira. Aurrera begira,
Bidezkoa litzateke emakumeen kopuruak gizonezkoenarekin berdin zen joatea. Ez bakarrik gainera justiziazkoa delako, baita beharrezkoa eta naturala delako ere emakumeentzat eta gizonezkoontzat. Horretarako gauza bakarra egin behar dugu, oztopoak kentzea, batez ere gure burmuinetan sakon txertatuak ditugunak eta ateak zabaltzea. Ikusi besterik ez dago gizartean emakumeren lekuaz ideiak pixka bat aldatu direnean zer gertatzen ari den. Etorkizuna nondik norakoa izan daiteken erakusten diguten estatistika batzuk aztertzea nahikoa da hori ikusteko. Beste taula bat dator orain. Futboleko hizkera erabiliz, esan genezake euskaltzain osoen harrobia euskaltzain urgazleek osatzen dutela, bereziki batzordeetan lanean ari direnek. Gaur egun, 155 euskaltzain urgazle daude, batzuk aspaldikoak eta beste batzuk berriak. Hemen aipatu nahi den konturako. Garai batean, askotan, euskaltzain urgazleak izaten ziren, persona batzuk euskaren alde, gauza bat edo beste, edo asko egin zituztenak, eta aitortza moduko bazen besterik gabe, eta ikusten da historian zehar, ikusiz, hau izendatu zuten da gero zein zuen euskaltzainaren barruan, ez zuen parte hartu, garai batean batzorderik ere etzen, Bilasantek asmatu zituen arte. Gaur egun, egoera hori ez da horrelakoa. Orduan, gaur egun 155 euskaltzain urgazle daude, batzuk aspaldikoak eta beste batzuk berriak. Horietatik 37, alegia 125, emakumeak dira. 2005-etik ona izendatuko euskaltzain urgazleak 76 dira. Horietatik 22, 133, pixkatillo da, emakumeak. Parekotasuna zerbait normaldu da, baino ez asko. Hala ere, 1960tik ona jaiotako euskaltzain urgazleak hartzen baditugu, hori dira 59. Horietatik 24, ia erdiak, hau da, erdiak, esan diteke, emakumeak. Beraz, baduridik, belaunaldi gazteetan, aurrera joan ala, emakumeak pisu handiagoa dutela. Eta merezimenduei begira zer ikusten dugu. Bi irizpide erabilitzakegu merezimenduak neurtzeko. Ikasketa maila alde batetik, eta euskaltzaindiaren batzordetan duten partaidetza bestetik. Gogoan izan, Urrutia euskaltzainburuak 2005ean ipinitako laugarren irizpidea, euskaltzain oso berri horien nondik norakoak lanaren eta aleginen bidetik asmatu behar ditugula. Alegia, ez dugula egin nahi besterik gabe notableen galeria bat, baizik eta parte hartuko duen jendea, eta lan egingo duena, eta bere ekarpenak egingo dituena. Berriro ere, 1960tik ona jaiotako euskaltzain urgazlei begira jarriko naiz. Adin horietako euskaltzain urgazleen artean, 26 dira lizentziadunak. Horietatik 16, 61,5 emakumeak. Doktoreak berriz guztira 18, horietatik 7, 1,19 emakumeak. 1960tik ona jaiotako 24 emakume euskaltzain urgazleetatik 13 dira, 1,54, batzordeetan dihardutenak, benetan. Ez izendatu dira eta hor daude ez. Lanean ari direnak batzordeetan. Erdiek, pasatxo. Euskaltzaintik kanpora, euskal gizartearik begira jartzen bagara, haren nabarmenago ikusiko dugu emakume gazteak sekulako indarrez datozela mundu akademikoan. Erraztasunaz, Eustatek erabizkaitzen dituen datuak, noski Euskal Autonomia Erkidegoaz, nahi nukenik Euskal Herri osoko estatistikak eskura izatea datuak emateko, baina hoixea dauzkat. Beraz, Autonomia Erkidegoari begira, oain azalduko da beste taula bat, ondoko taula horrek, 2016an, 2016an, Autonomia Erkidegoan, 30 eta 60 urte arte zituzten biztanleen artean, goi mailako ikasketak zituztenen kopuruak agerira. Hartzen du argazki bat, 2016an, goi mailako ikasketak zenbat dira, zenbat dira gizonezkoak eta zenbat dira emakumezkoak. Hartzen baldin baitu zaharretik gaztera, 55-59 urte zituzten artean, unekotara joaten baldin bagera, gizonezkoa ziren 154,8 eta emakume 45,2. Beraz, emakume pixka gehiago. Kuten baldin bagea, gazteagoetara 54, hor gizonezkoak dira 1,47, emakumezkoak 1,52,6. 59 urtetik 59 urte bitartekoak, gizonezkoak 44,8,
emakumezkoak 55,2. 40-40 tartekoak, gizonezkoak 43,5, emakumeak 46,5. Azkeneko emango dut. 30 eta 34 urte bitartekoen artean, 40,4 gizonezkoak eta 49,6 emakumezkoak. Ia 60-40 dago gaur egun banaketa goi-mailako ikasketa dituztenen artean. Eta beste datu batzuk. 2016-2017 ikasturtean, graduko, master ofizialetako eta doktoregoetako ikasketetan, ikastetxe publikoetan matrikulatutako ikasleen estadistika hauek. Ikasturte hortarako matrikulatu ziren batzuk goi mailetan doktoregoak, master ofizialak, graduak. Hartzen baditu gradukoak, zenbat diren kopuruak hor daude, eta eunekotan, ematen baldin baditugu, 45,3 gizonezkoak, 44,7 emakumezkoak. Master ofiziala eta berriz, hor parean izan zen, 50,8, 49,2. Doktoregoetan ere nahiko pareko. Eta guztira, hartzen baditu danak batera, emakumeak gehiago. 54, gizonezkoak 45. Datu guztiek erakusten digute emakumeak goi-maileko ikasketetan nagusi direla. Andres Urrutiak 2005an aipatu zuen irizpidura alegia euskaltzain berriak andrazko izan, zein gizonezko izan, merituen arabera aukeratu behar ditugula, kontuan izatea nahikoa izango da emakumeek beren lekua izan dezaten gure akademian. Merezimenduak behintzat ez dira oztopo izango. Badator aire freskoa. Mila esker zuri. Eta orain, dator Sagrario Aleman zuzendaritzakidea, eta Ardezala berak zina, euskaltzain oraindik ez osoari. Euskaltzain berriak, euskaltzaindiaren xede eta helburuei eta euskaltzain izateri dagozkien eginkizunak zintzo eta leialki beteko dituela hitza emango du, eta geroago euskaltzain osoaren domina, diploma eta ikurra jasoko ditu eskaintzen buruaren eskutik. Hauxe dio diplomak. Euskaltzaindiak Miriam Urkia Andrea euskararen alde orain arte egin dituen lanen esker erakutsiz eta gerokoen pizgarri lankidetzat hartu du. Arrabaletan 2019ko martxoaren 30. Euskaltzaindiaren xede eta helburuei eta euskaltzain izateari dagozkien eginkizunak zintzo eta leialki beteko ditudala neure hitza ematen dut. Beraz, eta Barnerrelek esaten dutena bete eta gero, orain zuri ematen dizut diploma alde batetik. Lasai, lotuko da. Hemen duzuna agiria eta hemen duzu bestea. Eta hala egiten dut, zuen guztion aurrean, eta hala eginez, aitortzen dut. Euskaltzaindiaren izenean, Miriam Urkia González, Euskaltzain oso herria. Zorionak.
orain gainerako euskaltzainak hurbildu eta banan-banan Mirian Urkia agurtzeko aukera izango duzue. Iristen diren bitartean, jakizue gaurko ekitaldiaren altxatu mesedez da urreratu, alde horretatik. Hori boliki tarte bat ere badugu horretarako. Jakizue gaurko ekitaldiaren kronika irakurri eta argazkiak ikusteko modua izango duzuela Euskaltzaindiaren webgunean, euskaltzaindia.eus helbidean. Giltzatu egin duzu kartela. Beraz, orain Euskaltzainak urreratu hala. Horregatu mesedez eta aurrera gojarri. Ederto ino. Kaltza korta. Xavier. Bueno, ekitaldia akademikoa hemen bukatu da, baina orain oroigarri eta oparien txanda dator. Opariak ematen lehena, Unai Elkoro, Aretxabaletako alkateak, oparia emango dio Aretxabaletako udalaren izenea Mirian Urkiari. UCEI terminologia eta lexikografia zentroak bere aitortzarik gorena irudikatzen duen zilarrezko ikurra emango dio lexikografia saileko arduradun den Mirian Urkiari. UCEIko lehendakariak Jon Etxabe jaunak ezarriko dio zilarrezko ikurra. Eskerrik asko. Ekitaldia amaitzeko Euskaltzainburuaren hitzak entzungo ditugu. Mesedez Euskaltzainok urreratu, holtzaren erdialdera aurrealdera, eta Euskaltzainburuaren azken mintzaldia entzungo da. Euskaltzain oso berri bat badaukagu, hain zuzen ere zuen herritarra. Hala hartzen dugu, lagun artean, amikaliter, friendly, sartu dut azkenean hitza. Eta nora dator? Bere hitzetan esateko, gure kofradiara dator. Eta erdi itxastar, erdi baserritar garen ontzat, Lihorreko kofradia ez lihorrak daudelako. Espada Lehorreko kofradia, itxasoko kofradia. Itxasoa, basoa biak eta euskara. Eta kofradia hori ez ahaztu, euskararen kofradia dela. Eta euskararen kofradia hori guztion artean egiten dugula.
Horrexegatik da guretzat guztiz garrantzitsua Mirian Urkia gure artean izatea. Kofradea eta nola ez, eskapularioa. Ez ahaztu hori, kofradea dela, kofradea dugula. Berak aipatu du Toribio Etxebarriaren kandela, kofradian ohiko izaten zena. Berriro diotzuet, ez ahaztu, kandela hori euskararen mesederako beti biztuta egoten dela euskaltzaindian. Ekin eta jarrai. Zorionak, Mirian. Bueno, oraingoan bai, ekitaldiari amaiera emateko, bertaratutakoak herriko plazaren erdialdera joango dira, bertan aurreskua dantzatuko baita, era berean argazkiak egingo dira, eta gero aho gozagarri arina eskainiko du udalak kulturetxeko erakusketa aretoan, gela honen ondoan. Orain mesedez argazkitarako eta bar, pixkat urreratu euskaltzainak. Mila esker zuei eta guazen orain hurrengo ekitaldira.